Injustizia larri bat oinarrian duen saria da ondorengoa. Urtebete egingo da laister kazetari batek Europa iparrekialdeko espetxe hotz batean bere oinarrizko eskubideak nola urratzen dituzten ikusten. Freelance bat, edabide edo estatu baten babes agerikorik gabe, egoera latz horri aurre egiten ia bere bakardadean. Zerbait azaldu aurretik, lehenik eta behin zerorrek ulertu behar duzu, bestela gaizki goaz. Hala zioen, eskola zarreko kazetari honek, ekaitz perfektu batek erdi-zerdi harrapatu aurretik. Epaiketarik gabe preso, bere aurka fundamentuzko frogarik aurkeztu gabe, bahitua dauka Poloniak. Eta bere buruari publikoki defendatu, eta bere burua publikoki defendatu ezinean utzi dute komunikatzaile hau, inkomunikatuta. Inguruko lagun eta senideak ez dira besoa gurutzatuta geratu ordea, eta gaur egun Pablo Gonzalezen kasua injustizia bat iruditzen bazaigu, hor beraiek egin duten lanak zerikusi handia du. Bere emazteak egindakoak batez ere. Espetxean sartu zutenetik ikusi dugu berdin edabide handietan naiz txikietan, legebiltzarretan edo gaztetxeetan. Behar den leku guztietan, beti, injustizia salatzen, senarraren askatasuna aldarrikatzen, gertatu dena etengabe audientzia berriei kontatzen, indarra transmitituz eta batez ere beti duintasun osoz. Eta bide batez, kazetaritzaren defensa egiten, azkenaldian elite ekonomiko eta politikoen hain esaneko ikusten dugun ofizio honi gogoraziz, zintzotasunean dagoela bere funtzioa. Kazetaritza independiente eta askeri gabe ez dagoela demokrazirik, eta Pablorekin egiten ari direna kazetari guztion aurkako erasoa dela. Merezimenduzko argia saria zuretza da, zure izenean, borroka honen arpegi bilakatu zarelako, Pabloren atxiloketaren injustiziari oihartzuna eman nahi diogulako, argia osatzen dugun komunitatearen bultzada transmititu nahi dizugulako, eta batez ere, merezi duzulako. Txalo zapara handi batez, ardezagun Oihana Goiriena. Eskerrik asko dan hori. Nitzako ohore izugarria da, sari hau jasotie, eta plazer rondino handi jaue argia itzen zuen okina minegotie. Oindala hogei bat urte edo argiako arpide du nizeti erabakina benin, esan izen bale ustie, handik eta hogei urtera sari bat jasoko nabela argia sari bat, enaben sinestuko. Eta amen nau gaur rondino sinestu ezinik, aitzu ezinik zelan okurri du iatzuen irisari bat emotienik ez dutenin ezerrein. Landerrek ondo esan dauen modun, egin duten bakarra izen da kazetarien galderari erantzutie, eta elkarrizketa eskaera guztizeri baietza esatie, nire senarra negoeria saltzeko eta salatuteko, beran obe beharrez edo beran mesedetan nabilen ustetan, baina nik neuk ez dut ez horrek inungo merezimendurei dekonik. Dinozue bebai, saria merezi dutela, prentza askatasune aldarrikatu dutelako hori bai egiz da, eta jarraituko dute itzen, gizonean egoeri salatuten jarraituko duten modun, jarraituko dut salatuten, ez da hola prentza askatasunik, jarraituko dut eskatuten kasetaritza independiente eta komprometidue, eta jarraituko dut esaten bebai, errelato bakar eta unibertsal honetan, albo batera jutera alegin duten dizen kasetarizen biharri zena, naiz eta garesti ordaintzen dan. Beraz, eskerrik asko argia zeueri eta Lander zuri bebai, eskerrik asko.